Arratsaldeon, mila esker gaurko saio honetara etortzeagatik, gurekin egun garrantzitsu hau partekatu nahi izateagatik. Iritsi da eguna, argitzen herritarren batzarrak prestatu eta adostu ditu argitzeneko mandatu organoari gaurko saioan aurkeztuko dizkion gomendioak. Urduritasuna ere egon da gaurko egunean, denbora aldetik ere justu, beti bezala, baina lortu dugu. Herritarren batzarraren lehenengo egunean batzarkidei adierazi genien bezala, gomendioak garrantzitsua dira noski, emaitza horren zain gaude, baina emaitza horiek nola landu diren ere, hau da, bidea emaitza horietara iristeko nola egiten den, bere biziko garrantzia du, bai? Eta azpimarratu nahi dugu, gaur denok gomendio hauen zain bagaude ere, gomendio hauetara nola eta norekin iritsi garen, horrek ere garrantzi itzela dula. Ezer baino lehen, gaurko honetan, mandatu prozesu honen sustatzaile eta arduradun nagusia den mandatu organoko kideak ditugu. Mandatu organo hau 18 eragile desberdinez osatua dago. Eragiletza hori erakunde publiko, pribatu eta komunitarioa osatzen dute. Eta gaur mandatu organo horren ordezkaritza bat daukagu eta sarrera aurkezpena egingo dut, bai? Bueno, eskuinetik hasiko naiz, Iñaki Etxebeste daukagu, Tantai, Baso, Jaben kooperatibako kidea, ordezkaria, Bergarako enpresare, enpresa elkarteko Karla Añon, Ariane Kareaga, Berener, Bergarako komunitate energetikoko kidea edo ordezkaria, Oier Etxebarria, Goienarreko ordezkaria, Nestor Arexola Leiva, Esnargi, Eskoriatzako komunitate energetikoko ordezkaria, Gari Aiesta, Deba Goiena, Deba Garaia, Landa Garapen elkarteko ordezkaria, eta udal ordezkariak, Eskoriatzako udalaren izenean, udal alkatea Edorta Zubizarreta, Arrasateko udalaren izenean, Eusko Alderdi Jeltzaleko zinegotzia Edurne Unamuno, Oñatiko udaleko Eusko Alderdi Jeltzaleko ordezkaria Eba Gaiubo, Aramaioko udal alkatea Asier abizena zintzait, Agirre, Aretxabaletako udal alkatia Gari Iturbe, Garikoitz Iturbe, eta Oñatiko udalaren izenean udal alkatia Izaro Elortza, eta hemen nire eskuinean, tapatzen dut, Bergarako udal alkatia Gorka Artola. Bai? Esan bezala 18 erakunde osatzen dute mandatu organoak, eta gaurkoan bere izenean gurekin batera ordezkari hauek etorri zaizkigu, herritarren batzarrak osatu eta adostu dituen gomendio hauek jasotzera mandatu organoaren izenean. Bueno, esan bezala bidea azpimarratu nahi dugu, ibilbide honetan lankide izan zaituztegun guztiak ere gonbidatu nahi izan zaituztegu, eta hoien ordezkari batzuk etorri zeate. Ezin ditugu denak izendatu, baina bidean egun honetara edo gaurko egun honetan gurekin zaudetenok ere, kanpotik etorri zaretenok ere, bere biziko garrantzia duela azpimarratu nahi dugu izan ere, herritarren batzarrak onartuko ditun gomendio hauetan ere, zuek lagundu diguzue. Bai, bidean izan ditugun, mai sektorialetan parte hartuz,
herri, bederatzi udalerritan egin genitun herri aurkezpenetan lagunduz, bestela ere egon diren talde batzordetan parte hartuz, eta nola ez, herritarren batzar hau aurrera eramanez, lagundu diguzuen, laguntzaile, tekniko, komunikazio arduradun, eta bar luze bat, bai? Beraz, guztioi eskerrak eman, eta besterik gabe, hitza emango diet, mandatu organoko kide diren Landa Garapen Elkarteko Garikoitz Aiestari, eta ostian, Oñatiko udalalkateari, Izaro Elortzari. Arratsalde guztioi. Urriaren 18an, herritarren batzarraren lehenengo egunean, jada hilabete pasatxo, mandatu organoak aurkeztu zuen debagoienean energia trantsizioa bultzatzeko arlo ezberdinetako eskualdeko eragileok lankidetzan landu dugun prozesua. Egun hartan aurkeztu bezala, orain 2 urte pasatxo hori ere, mandatu organoa osatzen dugun erakundeok beste eragile batzuekin batera, hausnarketa prozesu bat hasi genuen debagoieneko energia trantsizioaren erronkei aurre egiteko. Helburua izan da esan bezala, bide horretan sektore ezberdinetako eskualdeko eragileekin lankidetzan lan egitea. Bidean zehar, lankidetza horretarako mugarri desberdinak garatu dira. Alde batetik, aurretiazko fasean eskualdeak duen dilema, jorratzen ari garen galdera eta horren inguruko adostasun eta desadostasunak definitzen hasi ginen. Eta hortik abiatuta, mandatu organoa osatzen dugun erakundeok deliberazio prozesua aurrera eramateko konpromiso hartu genuen. Eta mandatu organuak dilema horren adostasunak eta desadostasunak mahai gainean jarri, eta galdera horri erantzuteko 50 herrikidei zeuei eskatu dotzuegu gomendio batzuk egiteko. Eta galdera da, zer egin dezakete tokiko eragileak eskualdeko energia kontsuma murrizteko eta berriztagarriak sortzeko. Garik esan dagoen moduan, urriaren 18tik gaur arte, azaroan 29 arte egon zarete hemen, lanian, gomendio sorta horraik adosteko. Eta ja iritsi da eguna, gomendio horraik mandatu organuari aurkezteko. Baina gisa da bidea ben ez dela amaitzen, gaur guk mandatu organuak zuek egindako gomendio sorta horraik jasoko ditugu eta publiko egingo ditugu, baina urtarriletik aurrera geuk ere beste deliberazio prozesu bat abiatu beharko dugu erantzun horraik prestatzeko. Gomendio horraik ondo aztertu eta berriz batzarrari bueltan egoki ekarri beharko ditugu eta ondo azalduta hortik aurrera zer egingo dugun eta nola egingo dugun. Dana dela, esandako moduan aurkezpen hori ekainaldera aurre ikusten da egitea, baina hortik aurrera aurre ikusten dugu jarraipen fase bat zabaltzia. Izan gomendioen arabera ikusten dugu batzuk beste batzuk baino konplexuak izango diala eta gauzatzeko denbora beharko dugula, baina hori horrela izan dabe, aukera ematia zeuekin elkartzeko eta jarraipen bat egiteko. Segurazki, ekainean aurkeztuta erantzun horiek, baliteke, 2027ko lehenengo hiruhilerako edo, datan bat jartzia. Baina, hori aurrerago antolakuntzatik abisatuko dotzue. Eta beste barik, mandatu organuan izenean da noiri eskerrak emutia, zuen aleginatik, konpromisoatik, egindako lanagatik, eta gogotsu gauzela, zeuen proposamenak eta gomendioak entzuteko, beraz zuei emuten dotzuegu hitza, aurkezpen hori egiteko. Eskerrik asko. Ahaztu zait barkatu, nire burua aurkeztera. Idoia Ilarramendi naiz, Gizabidea Fundazioko kidia, eta eskerrak eman nahi dizkiot mandatu organoari, Gizabidea Fundazioari, ibilbide honen ardura eta mandatua emateagatik, eta batez ere baita horratzean nire lankidea dauden Elena Errarte eta Aritza Meztegiera ibiligea ibilbide honetan zuekin batera lankidetzan, eta guretzako izugarrizko privilegioa izan da, eta hori ere
azpimarratu nahi nun. Bueno, hasiera emango diogu, ahotsa entzun nahi diogu gure batzarkideei, 5 larunbat hauetan elkarrekin aritu gea, eta jakin badakit, zer nolako ahaleginak egin dituzten, zer nolako motivazio izan duten, eta interesa gaur aurkeztuko ditugun gomendio hauek mandatu organoaren eskutan jartzeko, bai? Baina gauzatxoa prestatu digute, eta dain zuzen ere, errelatoa, bai? Egun hauetan edo pixka bat errelato bat prestatu digute gaur zuei aurkezteko. Beraz, Maia, Malaika eta Ikerrek alde batetik, eta ostian Carmen, Omar eta Gilek aurkeztuko digute errelatoa, ea zer dioten. Bueno, altzengo gara. Gu herritarron batzarrak, zuek proposatutako dilema hori askatzeko, esan beharra dugu, hautan askatzeko, jaso dugun informazioa izan dela oso sakona. Anitza eta guzti horrek aukera eman dozkula, Debagoienean dagoen egoera energia kontsumare dagokionez, hobeto ezagutzeko. Problematika desberdinak azaldu zaizkigu bidian, egia da feedback eta problematika horiek azaldu dianean erantzunak jaso ditugula, eta mahai gainean jarri ditugu benetan guretako garrantzitsuak izan dien gaiak, ez? Energia konsumua jeistea eta berriztagarriak indartzea. Gu ikasketa prozesua beratxa izan da, beste pertsona batzuekin sozializatzeko aukera izan dugu, adina ez da aldagai garrantzitsua, adin nagusienetakoak ere badugu, zer ikasi eta ikasten jarraitzen dugu, eta herri ezberdinetakoak, denetarikoak, pertsona elkartu gara, antolakuntza saiatu eta arduratu da talde anitzat sortzen, ezberdinen artean gustura egoteko eta parte hartzeko espazioa sortu da, pertsona anitza bildu gara eta honek ekarri du ideia eta pentsamolde anitzak, adierazpen forma anitzak, alde berean idei dipertsioak eta zailtasuna zehazteko. Kaixo, antolakuntzari buruz komentatzeko, iruditu zaigu orokorrean metodologia landua izan dela eta egokia aztertzeko, lantzeko eta proposenak egiteko. Hala ere, nabaritu duguna da, gaiaren konplexutasuna eta zabaltasuna gaitik, denbora murritza izan dugula mugatua iritziak emateko eta sakontzeko. Eta hori konbendietan agian, daukagu sensazioa ezin izan ditugula nahi beste garatu. Prozesu honek orokorrean ekarpen positiboak eman dizkigu, gaiaren arrelo horrean konfidantza eman digu, ezagutza, eta hau izandako prozesua eta izan ditugun harremanei buruz. Gero iruditu zaigu ere, gune eta giro egoki izan dela bakoitzaren iritzia emateko, errespetuz tratatu beste burua, zentzu horretan giro errespetu nahi izan da. Gero aipatzeko edo batzeko eta izotza apurtzeko dantzan ere ikasi dugula eta balio izan dugula hasiera ekitaldiak hasteko. Eta komentatu nahiko nuke, taldean pertsona batzungan prozesuan zehar albiste batzu sortu dira energiari buruz, hidrogenoari buruz, basalgoko eolikoei buruz, eta informazio hori hemen ez izateak zer dela daiteko mesfidantza ere sortu digu. Bueno, lo que le queremos contar. En Debagoiena tenemos grandes limitaciones, tenemos ideas, pero vemos dificultades para ponerlas en práctica. Todas y todas queremos energías renovables, pero cuando se trata de nuestros hogares es difícil gestionarlas y considerarlas. Nos ha valido tomar conciencia del alto consumo y contaminación actual en el valle. Ha habido debates en relación a la información recibida. Distintas
alternativas y escenarios futuros. Ha sido un proceso que ha incidido mucho en la formación y conciencia de cada persona participante. Opinamos que el impacto formativo ha sido muy alto. Se le ha dado lugar a escuchar diferentes puntos de vista en cuanto a sistemas de generación de renovables. Hay distintas opiniones, tensiones y diferentes puntos de vista que hemos valorado que deben de coexistir y que hay que facilitar su coexistencia. Es imposible el acuerdo absoluto, por lo que hay que integrar las líneas y estrategias diferentes. Y son necesarias medidas compensatorias. Esto es lo que pensamos. Aparte, Dion. Bueno, voz a la ciudadanía. En primer lugar, gracias por darnos esta oportunidad. Quiero escuchar nuestra opinión, la importancia de escuchar la voz de la ciudadanía. Estamos deseando ver cuál será la respuesta. Hay grandes expectativas. Nos gustaría que se tenga en cuenta todo lo que hemos hecho de nuestra parte, valorar el tiempo que hemos donado. Eskerrik asko. Hola, gracias a todos por venir y darnos la oportunidad de participar. Y bueno, yo aquí os voy a hablar un poquito de la participación, ¿no?, que ha habido. Entonces, bueno, se ha intentado y bueno, sí que se ha conseguido que el grupo sea representativo de toda la comarca, pero quizás aquí con los datos que se están manejando, pues tenemos una pequeña duda que nos ha salido y es ver si realmente no está igual el grupo un poco sesgado, ¿no? Porque al final habéis mandado 5.000 cartas sobre una población de unos 60.000 habitantes y al final de estas 5.000 cartas ha habido una respuesta de unas 300 personas. Y de forma positiva, que hemos querido participar, pues han sido 92, hemos sido 92. Entonces, claro, con la complejidad de los temas que tenemos que tratar, que no es el tema baladí, ¿no? Al final es reducción del consumo y implantar energías renovables, quizás haya una parte grande de la sociedad que no sabemos qué grado de participación va a tener, ¿no?, por estos datos. Y luego, pues, un poquito también, como dos ideas fuerza que yo creo que hemos podido contrastar es, primero, pues que el cambio comienza por uno mismo, ¿no? Entonces, lo que hemos aprendido es que necesitamos reducir lo que es la energía, o sea, el consumo energético. Entonces, dentro de lo que cada uno particular puede hacer, yo mi pequeña parte, si la uno a la parte de Umar y Umar la une a la parte de Carmen y seguimos la cadena, al final de la cadena, pues será una reducción de consumo bastante importante, que nos llevará también pues, a tener una menor necesidad de implantar pues, instalaciones de energías renovables y será todo también un beneficio. Y luego ya como dos, ya para acabar, sí que nos gustaría saber cómo vais a analizar y trabajar todas las recomendaciones que os vamos a proponer aquí ahora, aquí el resto de mis compañeros, y si estas recomendaciones se van a hacer de forma conjunta por todos vosotros o las vais a trabajar de forma individual. O sea, de forma individual, pues igual, si hay una propuesta de poner, no sé, placas solares, pues iba a ser todos los ayuntamientos, o algunos se van a desmarcar, o no sé, un poquito de eso. ¿Vale? Venga, pues nada, lo he dicho, gracias por dejarnos participar. Mila esker, bueno, egindako galderari, ondo iruditzen bali mazaizue, gomendioak entzun ostean, jasota gehatzen da, eta bergoraziko du mandatu organoak, hemendik aurrera, zer nolako prozesua abiatuko den, eta nola egingo duen lan mandatu organoak. Bai? Beraz, jasota geratzen da galdera, eta naiz eta Izarok urrengo pausoen ingurun zertxo baita azaldu duen, bukaeran berriro bergoraziko du mandatu organoak, zein izango dan, izan ere, hasieran ez da esan dudan, baina gaur gomendioak aurkezten dira, baina gaurkoan ez da ibilbidea amaitzen beste faseari ekingo diogu aurrerantzian, baina gaurko gomendioek noski markatuko diote mandatu organoari urrengo fase hori nolakoa izango da, bai?
Bueno, nahi gehatu zaito laburuan komentatu dute denboraz gaizki ibili gehala, bai? 5 saio izan ditugu, 5 larun bat, goizeko 9:30 hasi, 6:30 inguru horta, ez? Hortxe ibili geha, bai? Otodorduak barne, hemen bazkaldu dugu, 11:00 eharrak ere egin ditugu, baina badira orduk, intensoa izan da. Eta hala eta guztiz ere, denboraz gaizki edo justu ibili geha. Hau da, denbora gehiago eman izan baligute edo eskura izango bagenu, akaso mundua konpontzeko aina izango genuke, bai? Bueno, iritsi da momentua, gomendioak entzuteko momentua, bai? Nire karpeta hau utxik dago, nik ezagat hemen ezer, eta gure batzarkideek adostu, eta hori garrantzitsua da, adostu dituzten gomendioak aurkezteko unea iritsi da. Ostian, gomendio horiek guztiak karpeta honetan sartuko ditugu, eta batzarrak mandatu organoaren esku utziko ditu, aipatu dugun hurrengo faseari heltzeko, bai? Beraz, hasiko gea lehenengo gomendioa entzunez. Bueno, arratzalde on danori, Gorka eta Juan Pablo guk idatzi du gomendio hau, herritarren batzarren taldean izenian. Izenburua honakoa da, instalazio fotovoltaikoen kudeaketaren prozesu guztian zerbitzu integrala eskaintzea. Esaldi baten deskribatuko, honekin esatia gura dugun, herritarrek eta enpresa txikiek instalazio fotovoltaikoak martxan jarri ahal izateko zerbitzu publiko integral bat ematea. Zeintzu dira gure ustetan zerbitzu honek bere barne jasobiako leken ekintzak? Informazioa eta mediazioa, azterketa teknikoak egitea, bideragarritasun azterketak, baimenak eta legalizazioa, diru laguntzen kudeaketa, proiektu eta exekuzioa, soberakinen azterketa eta banaketa sistema definitzea, eta honi danak beste kontu batzuk beteta. Urtean behin herritarrei kontu eman eta inpaktuen berri ematea, zabalpena eta publizitatea ondo landu herritar horri irisgarri izan dadin, instalakuntzetatik sortzen diren hondakinen berri eman eta kudeatzea, eta bulego fisiko edo herririko zerbitzua emango du eta bestelako zerbitzu digitalak ere izango ditu. Hau izango litzake lehenengo gomendioa. Bueno, kaixo, guk idatzi dugun gomendixuan izenburua da instalazio fotovoltaikoen sustapena, eta honen deskribapena izango zen, instalazio fotovoltaikoen sistemaren bidez energia lortzeko beharko diren kokapen optimoenak, teilatuak, aparkalekuak, enpresak, aurrez gizakiaren eraginez eraldatu diren lur eremuak, terreno partikularrak, identifikatzeko azterketa egin enpresa publiko baten bidez, beti ere landa eremuak eta nekazaritzara bideratutako eremuak errespetatuz. Eta gomendio honekin lotutako ekintzak, lehenengoa beharrezko azpiegiturak eta sortzen den energia kudeatzeko enpresa publiko bat sortu, hurrengoa, enpresa honek aztertu beharko luke zein kokapen diren egokienak eskualdean instalazio hauek jartzeko. Horretarako plan bat egin beharko luke eta plan horretan hainbat helburu neurgarri ezarri. Ekintzekin jarraituz, gure eskualdean dauden enpresei euren aportazioa egiteko eskatuko geniake, enpresei herrietako komunitate energetikoetan bazkide laguntzaile izatea eskatu eta enpresa handiei dauzkaten teilatuen lagapenak egitea ere eskatu. Horretaz aparte, soberakinak kudeatzeko biltegiratze sistemak sortu eta soberakin horiek enpresa lehen aipatutako enpresa publikoari bideratu beste herritarrek ere erabili ditzaten. Instalazio hauek egitarako orduan,
erabilerarik ez duten lurreremuak lehenestea garrantzitsua dela iruditzen zaigu. Adibidez, aurretik egindako azpiegitura autopistetako laderak, abiadura handiko trenak egiterakoan gelditzen diren erabilitako bazterrak horrek aprobetxatu instalazio horiek egiteko. Eta beste bat garrantzitsua iruditzen zaiguna aipatzeko, instalazioak egiten direnean, beraien bizitza amaitzerakoan, erabilgarri ez diren material horiekin zer egin ere beste sortu den galdera bat izan da. Orduan, horretarako ere irteere bat bilatzea oso garrantzitsua iruditzen zaigu. Hori izango litzake. Arratsaldeon, Leire eta Ander. Gure gomendioan izenburua da, energia berriztagarrien azpiegiturak aztertzea, herritarren iritzi eta ekarpenak erdigunean dituen prozesuen bidez. Eta deskribapen txiki modura, energia berriztagarrien ezartzearen proposamen ezberdinak eta aukera berriak plazaratzea, eta herri partaidetza eta prozesu demokratikoen bidez erabakitzea. Honetarako, pentsatu ditugun ekintzak, herri partaidetza bideratzeko informazio bilketa, eztabaida eta erabakiak hartzea, eta honen lau urratsak izango lirateke, esparru ezberdinetako teknikariek, beharrezkoak diren espezialisten, ekologisten eta lehen sektoreko langile eta bizilagunen ahotsak kontuan izatea, erabakiak hartu horretik. Herritarrei erabaki ahal izateko informazioa ematea. Makroinstalazioen mugak zeintzu diren eztabaida ireki. Eta amaitzeko, herri galdeketa egitea. Bereziki eragiten dien pertsonen edo inpaktu zuzena edo zeharkak dutenen artean. Herritarren onarpena bilatzeko eta bermatzeko. Fotovoltaikoaz gain egon daitezken sistema ezberdinen azterketa bat egitea eta proposamen zehatzak lantzea baian-baian. Horretarako lehenengoko bi gomendioetan enpresa publiko hori izan daiteke tresna azterketa hori egiteko. Eta aztertuko liratezkenak, alanola, hidrogeno berdea sortzeko plantak eraiki ahal izatea, industriako beroa aprobetxatzeko proiektuak, edo bateria termikoak ere garatzea, eoliko sistema berriak, hau da, errotak egalik gabe, aerotermia eta geotermia. Lehen sektoreko langileek konpentsazioak ere zehaztea askatzen da. Kaixo, arratsaldeon, somos Amaya y Ana y nosotros presentamos la cuarta recomendación, que sería un poco enfocada a la transformación de los edificios, tanto públicos como privados, hacia una mayor eficiencia energética, tanto lo que tiene que ver con envolventes térmicas, instalaciones y uso. Y un poco la idea sería mejorar la eficiencia energética en los edificios públicos y privados, reduciendo, por un lado, el consumo de energía con unos edificios más eficientes, consumiendo también energías renovables colocando las placas fotovoltaicas, como aparecen en alguna otra recomendación. Y también otra idea era crear espacios públicos comunes como coworking para reducir el consumo individual y hacer estas zonas comunes. Vale, y para llevar a cabo esta recomendación hemos concretado 6 acciones. Por una parte, crear una oficina de asesoramiento público para la eficiencia de estos edificios, en la que tendrá labores como información, que informen, soporte, guía, asesoramiento, divulgación. Por otro lado, revisión de la normativa actual para adecuarla hacia la eficiencia energética de los edificios. Por otro lado, obligar a los edificios públicos a que sean lo más eficiente posible. Por otro lado, crear líneas de crédito, tanto para comunidades como ayuntamientos, facilitar locales coworking para el uso comunitario y reducir la energía consumida. Y por último, bonificar a las personas que hacen un uso menor o responsable de la energía. Vale.
Bueno, kaixo atzaldeon, gure izena Unai Ibai da, eta gaur bosgarren proposamenekin gatoz, eta bueno, izenburua jarri jau CO2 isuriak murriztea garraio pribatuan. Gure helburu nagusia izango zen, hori garraio pribatuan CO2 isuriak eta erregai fosilen dependentzia murriztea, eta beste alde batetik, herri erdigune osasuntxoak bermatzea, urrengo puntuak kontuan hartuta. 3 ekintzetan banatu du, nik izenburuak izango ditu, eta gero Ibaiek gehiago jorratuko ditu. Alde batetik izango zen garraioan lan eta hezkuntza zentroetara desplazatzeko, beste batetik paketeria banaketa, eta azkenik aisialdiko desplazamenduan. Eta matiz moduan nahi du esan, azkenean merkantzia, garraioen eragina, industria sektorea jorratuko hau, pentsatzen ginoan hori, merkantzia zer ikusi handiago kala industriakin eta guk ez du jorratuko. Gomendio hau aurrera eramateko, lehenengo eta behin identifikatu dugun ekintza eta transversala izango litzakela gainontzeko gomendioetara izango litzake herritarren informazioa aipatu den bezala eta kontzientziazioa norbanako bakoitzak daukan eragina kontutan edukitzeko. Eta hurrengo gomendioan aipatuko dan eta detaiatuko dan garraio publikoan indartzia beharrezko ikusten dugu. Orduan, lan eta hezkuntza zentrotara daukogun desplazamentutan zentratu eskero, lehengo ekintza ikusten duguna izango litzake telelana sustatzea, eta hau aurrera eramateko enpresak edo beharrezko pizgarresiak eta martxan jartzea. Baitxa garraio partekatuen erabilpena fomentatzea edo sustatzea, eta garraio pribatu hauetan elektrifikazioa bultzatzea, eta hortarako beharrezkoak dian karga puntuak esartzea gure inguruetan. Honi dana indarra emateko, planteatzen duguna da, enpresetan mugikortasun planak esartzea legez, eta bertan helburu neurgarrixak esarri beharra eukitzea. Paketerian banaketan alorrian, identifikatu ditugun 3 ekintza printzipalak, izango liake banaketa edo jasotze guneak identifikatzea eta esartzea herri bakoitzean, garraio zerbitzu honek elektrifikatuak izan behar izatea, eta azkenik erdigunetara sartzeko arautegi bat esartzea gure herrixetan. Eta 3. ekintza moduan eta azkena izango zen aisialdia, eta hemen baitza 3 zelkatu, alde batetik garraio partikularrak elektrifikatzeko diru laguntzak bermatzea eta eskaintzea, gero herri erdigunetara sarrerak arautzea, eta azkenik aplikazioak garraioak partekatzeko lanerako zein aisialdirako. Eta hori, eskerrik asko. Gu eta Edurne gara, eta Debagoieneko autoaren mugikortasun alternatiborako sarea sortzea eta ibilgailu publikoen elektrifikatzea lortzea izeneko gomendua idatzi du. Ordan, deskribapena izango litzateke Debagoieneko garraio publiko eta mugikortasun sarearen berrantolaketa egitea eta sare berriak sortzea garraio publikoaren erabilera sustatzeko, aldi berian, ibilgailu publikoen elektrifikazioa bideratzea, jasangarriagoak izateko eta errepideak garraio hauetara egokitzea. Eta ze ekintzak proposatzen dugun, lehenengokoa, diagnostiko bat egitea Debagoieneko mugikortasun beharrak aztertzeko. Hau da, ordutegiak, maiztasunak, ze erabilera da zen, eta abar. Arazoak identifikatzea eta berrontolatzeko plana gauzatzea. Hau da, ez da izan bakarri diagnostiko bat, baina baizik eta hori aurrera erotia eta egitea behar diezen berrantolaketak. Beste alde batetik, Debagoieneko bidegorriak egitea edo daudena bukatzea. Eta, bizikletan inguruen, parkalekuak eta abar. Gero, proposatzen dabe bai, bizikleta elektrikoen eta, beste ibilgailuak izan daitezke, baina mailegu sistema sare publiko bat egitea. Eta, gero, autobus berri guztien elektrifikazioa, eta aztia, herribusekin, samurrena izango litzakeena. Eta gero, ikasle sortzen duten
autobus mugimendu guztia, ikaslentzako ibilbide seguruak klasera joateko eta sustatzea. Bueno, gugare Peio eta Alejandro, eta gure gomendioan izena da neutraltasun energetikoa industrian. Eta, bueno, laburpen, deskribapen labur bat, proposatzen da neurriak hartzea eraginkortasun energetikoa hobetzeko eta autokonsumoa sustatzeko industrian, Debagoiena osoan. Hemos definido una serie de acciones relacionadas con esta recomendación. En primer lugar, establecer una serie de regulaciones para que en las empresas exista una planificación energética, establecer opciones de financiación para poner en marcha proyectos de generación energética renovables en las empresas de alto consumo energético, establecer auditorías para revisar el consumo energético, el aprovechamiento del calor, implementación de energías renovables en las empresas, también crear un estándar que puede ser local para que las empresas lleven a cabo una planificación energética adecuada, promover la construcción de instalaciones fotovoltaicas en las cubiertas de las empresas en las que más se pueda aprovechar la energía solar, fomentar el aumento de eficiencia energética mediante la modernización de la maquinaria, sustitución de toda la maquinaria que funcione con energías fósiles por maquinaria eléctrica en los casos en los que sea posible, animar a las empresas que ya están haciendo una transición energética a que compartan sus experiencias con el resto de las empresas, impulsar la investigación en universidades y centros de investigación en temas relacionados con eficiencia energética y crear observatorios para saber cuál es la evolución en el camino hacia la neutralidad energética en las empresas. Gracias. Hola, buenas tardes. Somos Mayalen y Sailín y nos toca la número 9, que es sobre la creación de métodos educativos para la formación y toma de conciencia. ¿Por qué? Porque este es el sector que más capacidad de conciencia debe de tener y por eso nos centramos en ello y porque son los que a futuro tendrán el poder de continuar con el cambio que estamos planteando hoy. Y para eso hemos previsto algunas acciones. Hola, las acciones serían talleres creativos, software o apps educativas, métodos de retos impulsados a ser parte del proyecto, guías para transmitir las acciones y proyectos que se van a acordar en Debagoiena para reducir el consumo y desarrollar nuevas energías, y cada acción y proyectos que nos van a ofrecer positivamente. Cayo Arrazalón. Bueno, lo que trabajamos nosotros está bajo el título de impulsar y difundir el consumo de proveniencia local. Trabajamos bajo una premisa que es un tanto obvia, pero no está de más mencionarla, que es el actual consumo, entiéndase por la forma en que consumimos habitualmente, nos está llevando a una mayor demanda de energía. Y relacionado con lo que es impulsar y difundir el consumo local es al momento de comercializar, perdón, en mercados locales, productos de producción ecológica y elementos de segunda mano, debemos tener en cuenta que deben ser de proveniencia local para reducir el impacto tanto de emisiones de carbono como del consumo de energía. Bueno, para esto trabajamos algunas acciones a tomar. Eso es, como ha dicho mi compañero, en cuanto a las acciones, pues hemos propuesto varias. Para empezar, que haya difusión en los medios de comunicación a la existencia de mercados locales. Después, pues, habilitar zonas aptas para estos mismos mercados donde se vendan producto local. O también crear un mercado rastrillo mensual donde se comercialice de todo, ropa, calzado y, bueno, herramientas agrarias, etcétera. Poder participar todo el pueblo de forma gratuita. Regulación de los espacios del mercado por los ayuntamientos. Después también pues, restringir propiedades para la apertura de grandes cadenas como Día, Eroski, etcétera. Ayudas económicas a los pequeños comerciantes, espacios libres y gratuitos, no cobrar por utilizar este espacio. Después, otorgar o brindar terrenos disponibles para producir a los pequeños productores, por ejemplo, pues terrenos aledaños que estén cerca de sus granjas o lo que sea.
regular precios que fijan los comerciantes para que no sean excesivamente caros, considerar incorporar etiquetas de huella de carbono a estos productos y, por último, pues acudir a empresas de servicio local para poder crear e impulsar una economía circular y local. Arratsaldeon, somos Ane y Joseba. Nuestro tema es la información a través de los medios de comunicación. Nuestra recomendación es obligar, mediante convenio, a los medios de comunicación a dedicar un espacio y o tiempo en informar y sensibilizar de manera sistemática sobre la necesidad de cambio, crear conciencia sobre la situación energética actual, siempre de una manera visual y con psicología positiva. Es una forma de llegar al máximo de personas posible, creemos, además de que la información es crucial para la concienciación. Y bueno, la primera acción que hay que tomar para llevar esto a cabo es obligar a los medios a proporcionar ese espacio y tiempo que hemos comentado, y esto tiene que llevarse a cabo en todo tipo de medios de comunicación, que pueden ser redes sociales de canales oficiales, ya que se han comentado que sobre este tema hay muchos bulos y para ofrecer información veraz y contrastada. En la televisión, radio, podcast, prensa escrita, y luego también hemos comentado la publicidad en autobuses, carteles, campos de fútbol o farolas. Y un ejemplo que hemos puesto es, por ejemplo, si no hacemos nada en 10 años estaremos así. Pues utilizando la herramienta de la inteligencia artificial, pues poner 2 fotos de si no hacemos nada, cómo podemos estar dentro de cierto tiempo, y así que sea un impacto que nosotros veamos cómo va a afectar estos cambios. Bueno, Arratsaldeon, Julia eta Edurne, eta guri tokatu zaigu 12. eta azkena. Bere titulua da 3 aterpe klimatikoak sortu, eta, bueno, zergaitik sartu dugu hau, energiaren konsumoa murrizteko plan batetan. Ulertzen dugu modu horretan giroaren freskotasuna aldiratuko dugula, eta horrekin beste adibidez aire egokituaren erabilpena murriztu egingo genuke. Hori izango litzateke batez ere daukagun bero garaiak gero eta luzeagoa dira eta gogorragoa dira, eta pentsatzen dugu hau neurri egokia izan daitekela. Proposatzen ditugun ekintzak, herrietan zehar berdegunean bultzatu aldenean espezie autoktonoekin. Bigarrena, herritarren partaidetza ziurtatu ideietan zein burutze lanetan. Hirugarrena, baratza urbanoak eta tokiko kontsumoa sustatu, eskoletako guneak aprobetxatu. Eta laugarrena, plazaren azpian parkinak dauden guneetan plaka fotovoltaikoa jarri, horretarako espazioetan landaretza naturala jarri ezin denean. Eta, ikatu. Bueno, entzun ditugu, batzarrak prestatu eta osatu ditune gomendioak, eta orain, olimpiadetan egiten den bezala, pasa egingo dizkiote batzarreko Malaikak eta Ikerrek, gomendio sorta hau, mandatu organoko ordezkaritza duten Gari Aiesta, Landa Garapen Elkarteko kidea, eta Izaro Elortzari, Oñatiko alkateari, bai? Mila esker. Bueno, galdera bat egon da, gure batzarrak galdera bat luzatu dio mandatu organoari, eta okerrez banago, gogoan balin badukat, da, hemendik aurrerako
ibilbide honetan nola erantzungo zaion gomendio sorta honi, eta baita lan egiteko modua edo pixka bat hor proposatzen diren ekintzak nola landu edo banatuko diran, ala izango baldin bada, mandatu organoko eragile desberdinen artean, bai? Ze prozesunek badu berezitasun garrantzitsu bat, eta da mandatu organoa eragile desberdinez, publiko, pribatu eta komunitario lankidetzaz ari den organoa da hasieratik, bai? Eta hori izan da, hasieratik organoak berak prozesu hau abiatzeko jarritako ezinbesteko baldintza, bai? Beraz, galdera honi erantzuteko mandatu organoko kideren batek, Iñaki? Galdera errepikatuko dut, bai? Eta gerora ere, beste galderaren bat geratu baldin bazaizue aurkezpen honetan egiteke, oain da momentua, Galdera zan, hemendik aurrera, gomendioak entregatu dituzuen momentutik aurrera, gomendioiei nola emango zaien erantzuna, bai? Eta, gero mandatu organoak berak, nolako lan antolamendua edo nolako lan proposamen aurre ikusten du gomendioie erantzuteko, bai? Izan ere, entzun ditugu gomendioiek eragile desberdinei bediratu daude, batzuk lankidetzan, beste batzuk eragile zuzen bati, nola aurre ikusten den hori. Izauro, ausartuko zea? Me toka. Bueno, ez dakit lehen apurtxo bat aurreratu dut, baina printzipioz hemen jasotako gomendio naik mardularia, eskerrik asko eginako lanagatik, berriro be, baina bai, egisa da idoiak aipatu duen moduan, eragile ezberdina gauz mandatu organuan, eta jasotako gomendio sorta nahipen, nik uste dut eragin eremu ezberdina dako jabe baita, hortaz, esan dako moduan, geur artean elkartu beharko gara, urtarriletik aurrera, hor, beste prozesu bat abiatuko dugu, eta horre laguntza purtsu bat biako dugu, ezta? Zegoen aldetik, definituko dugu prozesu hori zela eramango dugun aurrera, baina danok elkarrekin erantzungo zau, hemen jasotako gomendio, neiri. Gero gomendio bakoitza, ikusi biako da nola gauzatuko dan, zeinek gauzatuko dauen, edo zeintzuk elkarrekin gauzatuko dugun. Gauzatzia gero ostien etorriko da, baina deliberazio hori eta emaitzen erantzuna, erantzuna danok elkarrekin egingo dugu. Eta utxura bera horrekin uste dut, ez? Erantzun da gelditu dela. Bai. Bale, orain da momentua, norbaitek galderaren bat egin nahi balen badillo mandatu organoari, edo zergatik ez, mandatu organoak batzarkidei ere, nola bizi izan duten, ze esperientzia izan den. Zo zer geratu altzaigu, galdetzeke. Dena argi? Bai? Bai? Bueno, gezurra badirudi ere, aurre ikusitako denbora bete dugu. Oaintxe bukaeran geratuko geratuko zeate batzarkideok mandatu organoarekin, taldeko argazkia atera nahi dugulako. Besteok, noski, gonbidatuak, gurekin, eta hori azpimarratu nahi berriro bide honetan aritu zaretenok, mokautxo bat prestatu dugu kanpoan elkarrekin hitz batzuk partekatzeko, gero ateako gea denok, batzarkideak, mandatu organokoak, eta berriro azpimarratu nahi dut, hasieran esan baldin badet ere, eskerrak eman gaurko egun honetan gurekin partekatu duzuen tarte hau, edo tarte honi garrantzia emateagatik, eta bide honetan laguntza emateagatik. Eta bereziki, herritarren batzarreko 5 saio hauetan, gurekin, elkarrekin, aritu zareten, dinamizatzaile, itzultzaile, komunikaziotik, soinu teknikarik, jatekoa ere eman digutenei, mila esker, eta gogoratu, bidea ez dela amaitu, bidea
aste erdi joa. Mila esker.